entrenaste atletikan, eta baita ere lui atletikan, eta bueno, hori gutxa da, zan bero, hori edek ez du dako, lui bak emendian gintzen. Osa, que baina hori, gertzutu zaigu, ba, bueno, batzutan, zuge duzu planifikatzen, baina ala etortzen dira gauzak, eta ala etortzen dira gauzak, eta hori etortzen gutzen dira, ba, baina da hortan, baina da hortan, deba bakenan, ba, aktibidade desintizatu dugula, afagitik. Beharra dagoela, udala daka mutrikoaren kezka eta ongizate zaila barruan, ba, hori da, iruko mutrikoaren ongizatea. Ikusi dugu beharra, eskaera, ikusi dugu posibilidadea, lokalaren zako, eta, bueno, epe gabe. Eh? Ba, ez dugu pentsatzen arazon egin bukatuko unika eta beti ongo dara beharra. Da, bueno, ba. Hortu den kezka baitxe formatzeko. Formatzeko, ba, bueno, ze beharrezkoa dan, preparatzea, gaixuai atenditzeko, euron artian batzeko, ikustet hori azpimagarria dela, eta zelan Felix eta danak dabiltzen hor mugitzen, ba, gutxatzeko hori guztia, ikusten da, alderdi guztitatik interesa. Gaina lortu behar dugu, teoritzia guretzat, gaixotasun horrako berezia da, gara bateko, mundara dut ezinean ez, Santaredako hori edo probandik eta estigmatizazio hori ikotea da gota behar du naturaltasun batean. Oztasun batean ez, bai naturaltasun batean gizarteak onartu behar du gure inguruan jende bat dagoela berezia kaixotasun batik. Hau da, lehenengo paso bat eta gero ba, jombiarko da ere ikitzen ez. Errixan ze bihar ikusten dian da, udalak bere aukeren arabera, ba, bihar horrei erantzun ez. Errixiak itxan ditu askotan, beak implantamenduak, eta gero hori eraman aurrea. Baina benetan indarratzen duenak dira alderantziz datozenak, errixikan sortzen diazenak, eta udalak ba, errastasunak eman, eta benetan horrek funtzionatzen dugu ez. Horren guetzat, posarrisa da, ba, Alzheimer gaixan inguruan, gu ez eta zuek eukitzen indarratze bat, zuek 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 dano gara, baina zuek zate benetan egon erokotasun horretan ezautzen dezuenak eta benetako elburuak eta benetako beharrak identifikatu eta benetako eskariak ingo dezuezenak, eta gu daude zuek dana errazteko eta alden bitartean laguntzeko eta ere egiten guteko. Zela, arazua ez da zuena, arazua da mutriko zuena. Gaur da zuena, bihar nere izango da, etzi beste batena, baina herriana, mutriko arroena. Horren ez da Felixen arazo bat, ero ez da izen da bizen da duten arazoa da. Bizarratearen arazoa, beraz udalak horri erantzun indarko dira. Oain gehu dute, gero beste bat dut ongo dira, baina udalak beti horrek ondarkoa. Eta hori da, minimoa egin alduguna.